bai ongi etorri, Zumarragako Kulturetxeko erakusketa areto hontara gaur gezuragea hitzaldia eta gero, bertan izango ditugu hainbat eta hainbat gure trenaren, Urola trenaren, ibilbidea eta historiaren inguruko hainbat argazki eta argazki horiek guztiak Museo del Ferrokarrilek eskainitakok eta beraiek lagatako argazkiak dira. Eta horregatik aprobetxatze momentua eskerrik beroenak emateko, gure historiaren zehar, barrenean zehar sartzeagatik eta eskaintza hau gerturatzeagatik. Honekin batera, Juanjo Laizola dugu, berak ebai emango digu erakusketaren nondiноrakok eta, esan beharra dago, gure atzekaldean dagoen irudi guzti horietan izango dugu gure trenaren lehenengo bidaia eta gure trenaren azkeneko bidaia. Esan gura ditxua eta pixkat erakusketa izteko, motibo politxa, gaurkoan, 100. urte horrenaren ospakizun atari hortan, eman izan dugun hitzaldiaren aparte erakusketa irigitzen degulako, martxoak 7 arteko bitarte hortan. Mila esker. Erakusketa hasten da, ekainan 27.1921, egun hortan jarri zen, egia esan da kendu zen, Urolako lehengo harria azteko Urolaren obrak. Orduan, egin dugun erakusketa honetan jaso nola eraiki zen trena. Ez nola funtzionatu zen, baina baizik nola eraiki zen 1921-etik aurrea. Hemen adibidez ikusten dugu nola zaten egiten Zumarragako geltokia eta hemen Urretxukua ere bai. Langileak, Iraetako geltokia, nola egin zieten ere atoiak, hemen dade Urolako trenaren kotxeak behasainen, hemen parean ere egindak, ez da, Zestuako geltokia, hemen ikusten da Lurrunesko lokomotora bat, eta Urola beti izan da elektrikoa, baina obretan erabiltzen Lurrunesko lokomotorak. Kotxe motorrak, automotorrak, eraikita, gaur egun CAF, Zaragozan dakan fabrika, orduan zan material móvil y construcciones, antiguos talleres de Cardi y Escorieza, izen luzea zaukan. Nola garraitzen zuten posteak, zubi berri egin da, hau, gaur egun hemen dipasatzen gara museoko Lurruneko trenakin badiolako zubi eta badiolako tunela. Eta Zumaiko portua oso garrantzitsua izan zela bere garaian, nola ere ikitzen dute ere trenaren trintxerak, Zestuako tunela egiten, ibili zen lehenengo trena, ibili zen 1924an, eta izan zen Plazaolako lokomotora batekin, Baskongo doziko bagoi batzukin, eta hemen jarri zuten Elizako bankuako eta hola funtzioaten diputazioko jauntxo guztiak, Zumaitik Azpeitiraino. Hemen tren inaugurala, Azpeitiko geltokian, bi motorrekin, por si acaso fallatzen zuen bat bigarrenak ikusieten, eta hemen ibili zen erregea, diputazioen buruak, eta bar. Aizpurutxuko zubia, altura gehien daukana, Urola linea guztian. Edo nola egin zuten, elektrifikazioen posteak, tako posteak, Azpeitin bertan, gaur egun da ontokian museon bulegoak, han jarri zuten fabrika egiteko katenariaren poste guztiak. Pentsau nola zen trenbidea, baina nola zen garai hortako karretera, bide xistrina. Hemen zubiak, Urola gauza bat badaka da die zubiak, eta gaur egun ere, oainekan aldegu ikusien bidiakin, junten gehianean Azpeititik Zumarragara zenba huelta eta errehuelta ematen du karretera hori, eta nola egiten du egun urtein zuten tren kategorizko trena. Zuzena, zubiak eta tunelak, eta kurba gabe ia. Zumaiko geltokia, hain garrantzitsua, Urolana eta kostako trenena. Gaur egun, kurioso, baina mantentzen da Urolakoa zerbitzuz eta kostakoa desagertu da. Azkoitikoa, denek geltoki guztia zieten neobasko, baina bakoitza bere estilokin. Adibidez, Azkoiti izan, inspiratuta errindaden jauregi renazentistakin. Hemen, obispoa inauguratzen trena, Lasaoko, Azpeitiko Amubeko paso a nivel, Loiolako geltokia, hemen inspirazioa hurbiluki zuten, ezta? Hemen lehen esan dugun tren hori, Azpeitin, hemen dade lehioen eta atearen premarkoak, baina estazioa egin gabe, eta tren honetan etorri ziten diputazioko nagusi guztiak. Eta hemen ikusten da, ze ondo zion eraikita, zuzena, tunela, tunela, eta hemen ere ikusten da, nola karretera ematen du buelta, errebuelta, eta trena
zuzen zijuan. Eta azkengo irudia, Azpeitiko kotxetegia gaur egun dena Burnibidearen museoa han Azpeitin, eta bueno, denok zaudezte konbidatutak ezautzeko nola Azpeitiko geltokia zen Urola trenaren bihotza. Han ez bakarri geltoki erosteko txartela, baizik ere bulegoak, administrazioa, kotxetegiak, lantegia eta azpizentral elektrikoa.